Eguerdion, Txorien eta Rock, Zigor Iturrita, Patrizia Vitali, bi errezeta oso goxo, eta, bueno, nahiko tradizional, ez? Claro. Gaur, ez azkena da? Ez, baina aratabe erreza tradizionala. Bi tradizional, kasualidad izan da. Kasualidad izan da. Eta nik kasu honetan gainera bi batera ekarri ditut. Ze batetik aragibolak, baina, bueno, txerrikixanak edo txalanak izan biharrian oiaskoanak die. Eta gero, beste errezeta tradizional betekin hasi ditut, eta die patata arranditsuak. Bale, bai, izan dituen duela bi denboraldi. Buskantzakin da enitxun, odolostiakin. Bai. Baina gaurkoan era tradizionalean. Bale, zer gabe. Hori. Arratzetatik eta pasauta eta... Eta holan, frigituta. Hori, frigituta. Oso da. Lagungarri moduan, alegia. Gixatuan barruan joango dira. Bale, bai, izango zen guarnizio, ez? Bola hoien... Bai, patatak holan laukitan gehitxu biharrian, gehitxuko ditut frigituta. Bueno, lan pixka bote gehiago, zer da? Koipia bidogu holan gabonak pasateko. Bai, eta, bueno, ez pagara, patata hauekin guztu eratzen, nik esan dugu, gaurkoa bai dala, bueno, nik ingo duana, guarnizio famatuenetakoa ostaletzan munduan, hau Joel Robinsonen patata pure famatu ekarriko du. Gaur egun hainbat patata puren oinarria, eta, bueno, ez dauka misterio handirik, nik ero lagungarri moduan hor izozgailuan eukan zebra xerra bat. Zebra egin genuen. Norek ez dauka ez ozgailuan zebra xerra. Zeinek ez dauka, Bueno, nik, gaur zebra xerrakin, eta kusiko ez daukala. Errezeta, goxua, erreza, eta tokatzen da noin berua. Holaxe die Txorieneko errezetak, beti, eta neria holan joango da. Oiaskoa, ogi birrinduakin birrinduko, gero tipula erdi, biberak atzatal, perrexia gatza eta piperbeltza gehitxuko zau, arrautza bebotako eta nahasi egingo. Eskua kolixuakin busti eta bolakin goitxugu. Irinetik pasa eta frijitu. Patatak zuritxu, xaflatan moztu, irinetik eta arrautzatik pasa eta frijitu ingo itxugu, gorde bebai, eta gero sartagin baten tipulan beste erdixa berakatzatala, azafraia eta perrexia erregoziko itxugu, irina eta patxarra bota, aragibolak eta patatak gehitxu oiasko saldakin, eta 15 minutu egoziko zuertainan zerbitzatzeko prest. Da, patatakin hasiko gara, patatak zigorrak esan dauen bezala, bueno, egin ditxugu lan arranditxu erara, eta azkenean da zehose desberdina gehitziarren. Hone patata joaten die, xaflatan, gordini dauzela frigititzen die, oda, irinetatik eta arrautzatik pasa eta frigitu, eta gero saltzian joaten die. Beraz, ze batek esango dau. Di frigituta, baina gero, gelditzen die biguntxo. Ez, bigunak. Eta makillajean galtu esti, baina zelan frigituta eta gero egozita zelen itxuzu egozita gero frigitu? Ez. Nik eguzitu berzio hori, azkarra, egozita, patatak euki egozita, eta gero irinetik eta arrautzatik pasatu, eta gero frigitu, ez? Bai. Baina berez errezeta honen, eta gaina hau, guri ez, Leioako Ostalaritza Eskolak daukan, zerbait ona daukana da, praktika egiten dituzuna gero da, janari hori Leioako unibertsitatean ikasten duten entzako eman iten dela, ez? Orduan, dira praktika benetakoak, ez? Egiten dana, jan egiten da. Gero, badaude beste eskola batzu, non ez dauzkaten bezerorik, orduan, praktika egiten dituzte, erakusten diete nola egin gauzak, eta hau bai izaten da, bueno, errezeta honekin erakusten diezu zure ikasleei ero, bi teknika ezberdin, hiru, egiten dituzuna patata batzuk arrautzestatzen erakusten dizu, orduan patata merkea da, ez duzu lebatza ero zerbait arrautzestatu behar. Baizik eta arrautzestatzeko egiten duzuna patatak hartu, pasatu hortik, gero salda bat erakusten dizu baita egiten, salda bat egin behar duzulako, salda garrantzitsua da, ze salda honek emango dio patata horiei gero zaporea, eta gero salda horretan egoziten dituzu, hor, saltzan, haragin batero sartuko bazten duen moduan zerbait bukatzea. Orduan bada, merkea dan zerbait eta erakusteko balio duguna. Eta berez, bueno, arralditxuak gero, alimportantzia erderaz, segati da, hau da, bueno, mila batzien da, gerrate ondorengo, Espainiako Gerra Zibilean ondoren, asmatu zen errezeta bat, hor esaten da, hor Palentzia inguruan ero, eta hau izan, bueno, patatak egozita jan beharrean, bueno, arrautzatik, irinetik eta arrautzatik pasa, eta ero gaina urdai aspiko ero jartzen baziren nion, bueno, beste garrantzi bat hartzen zuten, ez ziren patata egoziak bezala, zeukaten bere garrantzi, eta, bueno, hemen badago errezeta bat, non eiten dan boilurraekin betetakoak daude. Abitu. Mosten ditu zuzukin gozu moduan, gero egiten duzu Sanjako bat, baina erdian boilur xerra. Patata, boilurra eta beste patata bat. Eta gero patata. Gero hartu, egiten duzuna da, berdina, irinetik arrautzatik, salda garrantzitsua da, salda potente bat, zapore asko duna, eta salda hortan
egosi patatak, eta ero gainean boiurra botatzen dio zoen gehiago. Eta hori zen, Michelin izardun jatetxe batean egiten zen, bersio hori baizala, Bertsio potente bat. Arranditsuak. Hori baizela arranditsuak, eta ez ziren merkeak, ze besteak berez hau, ikuste oso, eta ondo geratzen da, patata, arrautzak eta irina, oinarrizkoak ez dauka beste zer gehiago. Orduan, merkea eta goxua betzen da, zer. Bai, egisa da, eta gainera honekin razioak ataratzen dira. Azkenean 2 patatara belikot, 3 biharrian, eta 2 patatakin, eta hor dauzkat 600 gramo oi asko izter, atarako die, mentxe, 8 razio edo atarako die, azkenean ataratzen da, eta hori, merke-merkia. Beraz, honek, merezi dau. Patatak garai batean, da beti izan dira tripa betetzeko erremedio. Merkea, erraza, eta goxua gainera. Eta aukera pila bat ematen dizkiona, Patatakin, gero ez dugu asko irabazten, aukera badao tripa betetzeko nahi izan ezkero, lekaleak eta jaten baitu, hori bai, gordinak erosi, prestatu, kozinatu, lau barazkirekin, hor kilo batekin, badauzkazue, 10 lagunentzako. Eta zema kostatu zaigu? Segun zer diren, dilista batzuk badira, garesti jota ere 3 euro. Pentsa, aukera, etxean merke eta osasuntzu jateko badao, eta goxo gainera, Ni gustatzen gat horrek itxen dituztenean, holan, eskandaiuak eta deitzen dana, hori ez, jakin razioak zenbat kostatzen dauen, hori pila gustatzen jat, holan, nik inoiz ezin izan dute horre gauzak eta atarazea, azkenean etxe baten igual, ez dauko zentzu asko, baina jatetxe baten bai kontuan izaten diela, ze kostantzen daren gainera, dana, olixuak, langileak, bera, elektrizitateak, kostatzen gatzuna, eta azkenean ikusten duzu, platero baten, hori, kostu, benetako kostua zein dan? Bai, hori, asko, jatetxe hortan ez da izan, baina... Dana neurtuta da, amantala ez da paperezkoa izan, ez? Claro. Gero, serbiletak garbitza bat izan dira. Serbileta trapua izan da, ez? Ez da izan papela, ez da ere. Detaile txiki horiek... Eta zerbitzuaz, azkenean betxu. Nik hori niramakin gainera, ez da baiatu dut, ontxe bere izena esan dut, baina, lehenko gunean da, joan nintzen Bilbora, eta hori, joan zala holan errekau bat itxera, da gero, sartu zen da, eskatu zen botila bat. Eta esko kobro zuztian, 80. Bale, garestixa da, nik ez dut esango merkia dela botila bat. Eta esaten, eske eurei ez jake zebe kostaten, edo 10 zentimo edo 20 zentimo kostaten, baina da, zerbitzua, argixa, atenditzen zabiz, eurek pagatzen dago, alokairua, zerbitzuan kostua, hori, argixa, elektrizitatea dana, beraz, botila zeko brokotza 15 zentimo, horrek ez dauka zentzurik. Ez, irazien behar dut. Beitu, lagun batek, ezaguna da. Horrek, Michelin gidakoa joan ziren bere jatetxera, eta justo egun hortan beroa handia egiten zuen, eta aire egokitua izorratu inzitzaia. Badakizu, karo, zu ez daude gustora. Hor bezeroa ez dago gustora. Kriston beroa, jaten, eta ezan bere kulpa izan, justo tekniko etorri bazan, atzeratu izan, zerbitzua lanean hasi ziren janariak ematen, eta aire egokitua izorrauta zegoen. Eta jendia izerdi baten jatea. Orduan, naiz eta munduko janari honen atera dizuten, hori ere barnean sartzen da. Zu jatetxe horretan gustora hon batzara janari zoragarri hori jaten. Eta izerdi patzetan bazaude, zure burua ez dago janari hortan. Zure burua dago beste gauza bat. Nik lehen gunean zigor kontrako haukin hauen da ia ze iritza daukotzen. Lehen gunean pasan jaten nire herriko adopzioko. Algortako jatetxe batera joan nintzela. Eta eurak izan ziren, betan atseginak, majuak, baina janara izan. Osa, ez da txarra zauela erratez, ez que, dana, tardadu zozken pila bat janara izan txarra garestixa izan zen, da orduan olakotan, askotan, ez dakizu, niri ataratza duztenean, janarixa ona, baina zerbitzu danean txarra, hor bai kexatu itxena zela. Baina alderantzen danean, ematu ez da pena. Ez que jende jatorra da. Lehenau jungo da jendea nik uste dut, lehenau errepikatuko dola joatea jatetxe batera, non ez duen jan horren ondo, baina bintzat, ez dakit, zerbitzaria kontutan izan du, barkatu gaur sukaldean topera dabiltza, atzerapenakin gabiltza, edo agian, ez da, detaile horiek izate ituena, non jatetxe batean, eman dizutela fenomeno, teipoa etorrerana, hartu platera, holan, bota dizu, holan, desatxe gina, ez da izan, horretara, lehenau, nik uste dut, eta hori behin baino lagunekin izan dute,
lehenago gongo naiz, jator eta gustora egon zen toki baten non, bueno, ez duzu igual, ez dakit ze faktoreati, bueltatuko zara bintzat. Bueltatuko zara, ea, zu joan zinen lehenengo aldian, gaizki zeatik eman zizuten, ero horrela ematen duten. Gero joaten zara, eta gaizki ematen badizuten, ez zara bueltatuko, argi dago. Naiz eta tipo zerbitzaria munduko jatorrena izan, ez paduzu ondo jaten, baina hori, toki batera joan, eta bertan dagoena zuiaten ematen duela horre, ospindu da, altzatu dela, ero berez olakoa da. Amorrua ematen dago. Sentitzen du, zure lana, bezeroen aurrean egotea da, eta zure disimulatu inbarko duzu. Naiz eta munduko egun txarrena pasatu izan duzu gaur, behar da gutxieneko batzuk, ez? Eta hor, batzutan, jatorri egotea, hori bai, bezeroa zuri koskabailo ikutzen badabir, bueno, puntu bateraino, bezeroa beti, ez dauka arrazoia. Ze hori beti esaten da, baina, beti ez da holan. Eta gure lana, hemen txezue, entretenitzia, eta errezeta holan berrixak deskubritzia, honek patatak arranditxu erara tradizionalak izango ziren, gero, holako saltza baten botatzea, saldakin, batzuk esnia bebai botatzen dutzie, guk txorienen egin ditugu bebai, beteta, odolostiakin, badauz, holako saltza desberdinekin, azkenean beste ikutu bat emoteko, eta gaurko saltza izango da tradizionala. Orduan hau, gordinik sartzen da hementxe, ikuste duzu ezelako holan gorritxuta geratzen da, alde batetik eta bestetik, eta gero ja bukatuko ditugu kosinatzen saltzan. Berez ontxe da, berez hauek, ematen dugu gogoa oin hortza sartzeko, baina jatetxe horretara jungarena, oso zerbitzari jatarra, baina hau ateratzen maizu eta koska egitean, patatak bere, eta baina kontutan izan patata gordinen jatea ez da lagona. Patata ez da aldente, patatea ez da ez tosikoa, patata gordinen jatea ez da ona, Bueno, pater esan duena, bezeroa bere arrazoia dauka eta beti ez dauka arrazoia, eta gu txorien esaten dugunak ere beti ez dauka arrazoia. Zer lehengo egunean egon ginen ditzeiten arrautzak zenba jan behar ziren astean, eta goratzen za, esan genuen, hor dago, gutxora, 3 eta 5 artean, astean, 3 eta 5 arrautza artean jan aldiela astean. Bai. Bueno, oin atera da Harvardeko Nick Norwich izeneko dotorea. Oin zenbat. Bueno, bone froga bat egin du bere gorputzarekin berak bakarrik. Eta jan ditu hilabetean, egunean 24 arrautza. Hau da, orduko bat, ez da egon gauean esnatuta bat. Ez, egunean 24 arrautza jaten ibili da, eta gero inditu, hartu eta odol analizia egin da, eta ikusi du, ze hor, 123 gramo, gutxi gara kalkulatu dira, kolesterol sartu dituela egunean, gorputzean. Zenbat? 123. Bene. 123 gramo, bai. Hor, egin diote odol analizi bat, eta ikusi dute, bere LDL kolesterola, hau da, kolesterol txarra, 118 jitsi zaiola. Beitu. Ja, baina, nire honek ez balio, zertako, oin, zuek hau entzun despentsa, nik, oin arrautza jaten egun hasiko gara. Hau izan da, berak bakarrik egindako froga bat. Jakin dezagun, olako zerbait izateko izan behar da, hartu ditugu 500 pertsona izan ditugu egunero, neurri hau arrautzana jaten, eta emaitza hau izan dugu. Ez digu balio batekin egindakoa. Eta honek, goratzen zara, Patri, bitu, oin izan da, azaroaren 18an izan zen, COVID-eko lehen kasua dagoena idatzita dakitena COVID-a izan zela. 2019ko azaroaren 18a izan zen. Hortik, ematen du izan zela bindala 20 urte, ez. Duela gutxi, maskaraiakin ginen danak, hemen txorienea etortzen ginen egun bakoitzean sudurrean sartzen ziguten makiltxoa. Eta gainera, ontxe, ematen doia, desagertu indala da lehen gogunean lagun batek esan ez, gankatarroekin zabila, eta, banzoela positibo. Tanek, oiamo, astuta. Horainik gaur egun ikusten duzu, jendea, maskaraiakin, ikusten da. Bueno, kontua da, hor egon ziren txertu ezberdinak eta zituzten, baina, claro, esaten zuten, honek frogakin, eta jendea itxoiten egon zen, ez da izan milaka pertsonakin frogakin berzien. Horrekin berdina, honekin, hau da, pertsona bate, berak agian, ez daki, arrautza horiek jaten berari ondo indio, baina horrek ez du esan nahi mundu guztiantzako balio duenik sistema honek. Hor gu, mendiko lasterketen mundura etorri eta entzungo zenuten inoiz, ez? Kilian Jornet. Da munduko mendiko horrikalari onena. Laguna da, nik bere etxean egon da nau, eta honek txamon izen etxe bat zeukan, eta
zeuzkan nozilla poteak, Bai? etxe guztian zean banatuta eta juten desan etxean zer da olako koiedaka da tematen zian. Horrek ez dau esan nahi. Hori janda, ero segama izkorri bat irabazi zuen, 4 gaietako salduta, segun hortan, nigo zen, zelan Kilian, gaur gaizki esnatu naiz, ez nukan gozerik 4 gaieta janditut, hori bagitzu zeinek hartu dauen oso ondo. Ardoaren lobiak. Eta ardoaren lobiak ez, ikuste dituzu, igual, nire mama bezalako, emakume nausisa, 83 urte, eta egunero ardoko patxo bat. Zein da sekretu ez zura dinera altzeko da? Ardoko patxo bat, bueno, hori ez da izango be. Horrek ez dago esan nahi, eranin biosunik, osasuntxu egoteko. Hemen txepatatak arranditxu erara, ingo ditugu, eta segidan, gure bolak, eta horretarako bolak, aldozu eskatu oiaskua holan birrintzia arategi xan, baina guk gaurkoan hemen txein horretarako oiasko izterrak esurbarik eta azalbarik, hemen txea euskat 500 gramo, eta joango gara, hori, nahazketia hitz. Hori izan duzu, ogi birrinduarekin batera, ez? Ogi birrinduarekin batera, bai, hori da. Bueno, ardoa aipatu duzun hontan, ardoaren lobia aipatu duzun, ardoaren munduan, gaur egun, erabiltzen, upategi batzuk erabiltzen egin diren, ontziei ezberdinen inguruan hitz egin behar dizuet, dira hormigoizko arrautza itxurako ontziak, eta hormigoiak, hor poroak dauzka, eta hor oxigenoa geratzen da, eta, ikusi dute nola ardoak oxigenatu egiten dien. Berez, kupela egurrean da oxigenatu egiten da, altzairu erdoil gehitzean ez, hor mantendu egiten da, baina ez da oxigene horik ez dago, eta orduan ardoak kolorean eta usaian da ez dauka inungo aldaketarik ez du izaten, baina ikusi dute, kupela hauetan baietz, eta gainera, hor amak ero esaten dien hori, ama ez? Egamiak ero horregoten dira, normalen beste kupeletan bera juten die, eta garrantzitsu izaten da, gero nik horik ezagutu dut, kuadriako batean lan ditzen dolako upategi batean, eta egunero nasi kupeletako ardo horiek nasi iten ditu txuriekin, ama horiek irekitzeko, ez? Antza, arrautza formako hauetan, berez mugimendua naturalki sortzen omen dela. Nik hori, eta ikusi ditut nik olako kupelan, upategian izan ginean, berarekin, ikusi genuen, eta olako kupela esan behar nio, baina dira olako ondiak gero mendokate irekitzeko toki bat olako zulo handi bat, hortik gero garbitzeko eta izango da, kargatu goitik egiten dira, baina bai gertatzen da beste egurrezko kupelekin bezala, hor ardoa pixkanaka filtratzen ero juten da, eta ustu egiten dira, pixkanaka. Eta horre betetzen joan behar da, ze oxigeno gehiagi goian egotea, ez da ona. Orduan, nire kuadriakoan lana, niko goratzen ez, kupelak hartu, ikusi haber zerbait ustu zen, lurrunketagatik ero, hartzen zuen pitxar bat, zeukaten beste kupela bat, eta handik betetzen juten zen. Beti ez egoteko oxigeno gehiagi goian, ze bestela oxidatu egiten da, ardoa. Eta ez edo, mundu bat, ez? Nik igorri esaten igor da. Zukan, zer itozu, zaudenian upategian bertan, enbotea jatzen zaudenian, gero ze, zigor, hemen beti daulan, hartu, ardoa mugitu, ekusi nola doden kupelak, bete, probatu, ze berei esaten die, probatu ez duela esan nahi eran. Ez. Frogatu. Lehengo gunean joan ginen, indala hilabete bat, hilabete terdi edo, joan nintzen lagunekin upategi batzutara arora. Eta lagunekin berbaitzen, zein gauen olako ibilbide bat, turistikoa eta zaukan ardo bateko izteko. Horrek zaukan lana, zelengo da, mahatza, ondo ataratzea, ze hortxe bebai, gaixotasun pila badauz, eta eguraldiaren arabera. Eguraldixea, gero hori ontzia, gero, zauen, horako lan bat, gaina urtietakoa, etzala gauza bat ez dakit. Suku bat ingot, gero pote baten sartu eta saldu. Horrek badauka lan pila bat, orduan, hor egon ginen, ia upategi munduan sartzen ginen edo ez. Patriz, emat aldiz entzun duzuk, ez? Antxoan kontua da. Antxoa lata batek oliotan daudena zenba balio. Balixo bidauena. Hori da, ni egon da nau, olako konserbera batean, konserbak egiten justen olako. Eta, ostra, antxoak hor banan, eserita dauden guztiak hartu, nola garbitzen dituzten, da dana,
balio duena, eta hemen askotan aipatzen duena. Artisaua da, azkenia. Hori da, eta garagardo ero beste zerbaiteatik errez asko, ero freskabarri bateatik errez asko ordaitzen du euro eta ez dakit zenbat, eta gero, olako zerbaiteatik protestan egiten du. Bai. Bitu, lehen, lantaldeari galdetu, nik kafe hartzeko esan. Utzi betzu berbaitzen, ze hementxe, erabili ditut arrautzadanak, hau eitxeko tartu biot oskaiutik bat, bai? Eta ni hemen bakarrik atu garnaiz kamararen aurrean? Ontsa dator, hogei segundo? Haupa ekipo, gora eta gutarra. Bueno, kontua da nik esan nahi zuna, lantaldeari galdetu du, nik ez daukat oiture, kafea ez dut hartzen, etxean hartzen dut, eta listo, kafetegikoa fuertegi iritzen zait, eta galdetu diet kafe batek zenba balio duen. Eta zen, segun nun zauden. Claro, ez da berdina, hemen horko poligonoko kafetegian, ero, hor Donostin jutea hor beraldera, ero Bilboko ez dakin nun. Horrek ontxe, specialty coffee deitzen dienak, lehenko gunean. Zer da hori? Hene. A ber, zelan, noa? Specialty coffee, eta die, espezialitateko kafeak. Lehenko gunean joan nintzen, bikoteakin. Eta eskaintzen dut horrek? Bilbora, azkenean die kafiak, hori, artisauak bezala, baserri txikixetakuak, etxien tostaute da olakoak. Kafesne batek 3,50. Legunean, kobrauz estien, 3,50. Eta 10 euro olako tostada bat, aguakatiana gaina, simple-simplea esan, ez zaukan munduko ezebez, eta joan nintzen bikotiakin, eta 2 tostada. Eta 2 kafesne, hori, ordaindu genitxun, 25 euro. Baina ona zegoen. Ona bai, baina. Kalidadeko produktua. Bateri, antxoena, oin esaten egon zara artisaua dala eta ez da izer da, hori defendatzen. defendatzen. Baina, muga bat dau, Vale. Bueno, a ber, ni zeta belaunaldi dira eta milenialera joan behar nahiz orain. Vale. Bakizu gaur egun, zeta belaunaldiak eta milenianak jatetxe eta baino kafetegietara gustatzen zaie joatea. Hor, gaina zenbaki batzuk ekarri izkizuet. Erresuma batuan urtero 850 euro inguru kafetan gastatzen dituzte gazteek ero ikusi da. Hori da, egunean kafe bat eta erdi. Egunero. Kafe bat eta erdi, tabernan hartzen dutena, Tabernan, presio hietan. Ez dut uste egunero juten dieni, baizik eta hartuko dituztela bat baino gehiago. Bai. Eta holako eta jatetxetara baino, eta holako kafetegitan da, hasi dira gehiago, oin, saltzen, baliatuz jende gazte horra juten dela, jateko zerbait. Orduan ja egiten dute, dana, baskaldu eta dana. Eta gaina jartzen du hor albistea irakurtzen duzu, eta gainera gero hor, aukera daukazuan bertan irakurtzen geratzeko, ordenagailuarekin lan egiteko, eta nire izan, hoxe bakarri faldo, eta mai guztia okupauta, atzalde guztia, norbait ordenagailuanan, pum, kafetxo bat, eta ogitarteko bat hartu du, holako tostada bat hartu du, eta atzalde guztia okupauta maia. Bakitzu zigor, joan nintzenean kafetegi hortara, 3,50 euro zuztena kafesnea, zaukien maixek olako karteltxo bat. Eta orduan gu ez ginen jarri da esan entzan, ez horra ikustat erreserbauta dauzela. Eta ez urbildu gehienian zan, ordenagailuan olan irudi bat, ekisakin. Hau da, kafetegi horretan, ezin zara lanera joan. Eta zaukien, hor, sakonien, mai bat haundixa, izango zan 15 lagunentzako eta hor bai aldozula egin. Baina hori, 2-4 pertsonen dako dan mai baten olan leku politxenean, horrez. Hor komentario askotan entzuten gu Matixenan badau sarregoitza, eta taberna dauka, eta egia da, jende pila bat egoten da, eta esaten, jende pila bat. Izera jende pila bat. Esaten die betikoak, esertzen dielan, kafe bat hartzeko, eta karta jokuan, partxixian atzalde guztia maia okupauta. Eta ez da izan, baina, nik hauetan berdina, ez da, jolan juten zara olako batera, eta gero kafea sozializatzeko toki honak omen dira, ze ero bertan kafea hartu ondoren, irakurri alduzu liburu bat, ordenagailuarekin lana egin, telelana, lehen COVID esan dugu, telelana ezagutu genuen ordutik, beira. Eta esaten. Ez da utxarta. Ja, karo, eta hortik, eta jana nola, eta gero, karo, kobrau berrotu zuen, 3,50 kafia. Karo, baina, zegoen. Osona. Eta osonak egongo din ikuste bebai, honek aragibolak, eben gogoratu sartu dugula tipula, holan txikituta, berakatza bebai, arrautza, azkenean, aragibola batzu normalak bezala. Ontxe, eskuak guzti ditxute olixuakin, eta pasako ditxuti dinetik, frijitxo, eta ordengo ditxugu gure patatakin. Eta gero saltza berdinen biak bukatu, ez? Hori da, gero saltza batengo, eta bisak batera. Orduan, erakutzeko zuet batzuk, baina
Osa, frigitxan gutze hauek, ez? Bai, nik uste dut honek ez daukala lan handirik, eta igual bueltan ikusiko garela, ez? Oso ondo, irinetik pasadanak, Irina, frigitxu eta kanpora, ez? Eta frigitxu, gorritu bat bakarrik, barrutik hori da. gordinak utziko ditu. hori da. Oso ondo. Hala ba. Hau bakizuen, nahi izan ezkero espauzu frigitxua, labean ere, Bai. nik azken ondien etxean labean egiten du, hartu du, papera labekua erolan, eta, olako plastiko silikona horietako bat, olio pixka bat eman da labean, eta holan, labea piztu behar da, gero bizkotxo bat inbarko duzue, baina, katxarro gutxi. Eta zenbat uste dituzu labian? 15 minutu, 10. 15-20 minutu. Egun egurra ematen diot, eta barrutik ordinen. Ez da behar gehiago. Nahikoa. Baina, gu gutxio tardatuko du, eta ointxe batuz. Aragibolak frikituta, patatak frikituta, eta hemen aprobetxauz, hemen daukagula, lehen frikitutako holan olixo apurtxo bat, sobrau dana, ez? Lehen itxen zan bezala, dana aprobetxamenduzko Bere zartagian bertan inbarko zan, baina kabitu ez dakik kabituko zen da dudana. Ez asko diegisa da. Eta esan dut, 8 razio izango zela, hemen ez ditu kontau baina... 8 ez. Patri, 4? 8 razio? Hore, patatak bera dauz pila bat, Bat. Gero lehenengo plater batekin, biru razio eta honek. Hombre, 8 ez. 8 oso txikixak, oso minimalistak ezien izan. Bueno, gero lehenengo lan ataltzen bozu barazki krema bat, gaur merkealdera esan dugu goiezela. Bostakit, lusatzeko edo. Bueno, 8 gehiek. Lehenengo plater batekin, venga, 6. 6 erosten ditu. 6 eta ero postrea. 6 eta postrea. Astelenako itxoen biko, nik bixarko justo ez dut Bai, bueno, nire esan emaida zula postrea menu honekin. Ze bota duzu orduan, baratxuria eta? Baratxuria, tipula eta azafraia purtxo bat. Vale, koloria eta zaporia bebai emoteko. Beraz, hau joango gara erregosten. Perrexila bebai, aldotza du bota, honen ez, aragibolen olan aragixai, edo bestela. Hemen bertan botako zau gero bebai. Perrexila purtxo bat. Eta listo. Azafraian koloria, ze askarratzen du. Jo, baiet. Honek segitxuan altzen dago. Bai, bueno, hori, lehen esaten nahi ginena, zeta belaunaldia milenial da, kafetegietan da hori. Bai. Bueno, hori hemen ere, gero eta gehiago ikusten da, egia da, kafetegi askok eta gero eskaintza gaziak eta gero eta gehiago daude, pintxoak eta olako gauzak. Bai. Eta hor gaina, lehonean ikusten batek garrantzi ematen dila, bueno, ikusita jende gaztea jungo dala zuenetara, orkesteko moduari itxuro oso politateatzea, ze gaur egun jendia zerbait politia ikusten duenen gazteak zeiten diote patrizeituan. Argazkixa eta sare sozialetan. Eta sare sozialetan irekitzen da mundu guztira, eta hori, azkenian, gero, bueno, norbera bere publizidade doakoa azkenean. Doakoa. Doakoa iten duzu, Bai, eta azkenean badauz olako negozioak berri atara dienak, dauz, arkitektu batzuk espezializatuta bakarrik jatetxe berrietara. Batzuk bakarrik menuak diseinatzen dituztela, hau da, ez menuan ze jarri baizik eta hori. Izango da gorria, gero logoa, gero letra hau, gero bestia. Begitatik sartu behar da. Irudia, diseinu grafikoa eta lantzen da bienak lehen. Izaten zan ez dakit arbela. Kuadernillo bat, edo joan da, betxu... Baratxuri batzu zintzilik, pipertxorixero batzuk. Eta holako nota batekin, blog batekin, betxu gaur dauko, dilistak, hau, eta, jazta. Ez gaur egun, hau... Ezaidana gustatzen niri gehiagi, bai zerdan, Patri? Kartatik kanpo hau daukau. Ez. Hori bai, bai gustatzen berri eta zau? Zait? Hori, katxarro hori zu mobilarekin. QR-a, niri besta. QR zei gustatzen. Karta, niri karta emai da zuen. Ez da, gainera, egisa da, imaginau, ez daukotzula... Telefonoa, daukanik irakurke. Ez dakizunentzako gaur egun, taberna olako batzuetan, juten zara, eta ez dago kartarik. Dago olako laukitxo bat, QR horietako bat, zure telefonoarekin hor, argazkiatatzen dizu, ez da, apuntatzen duzu hor, eta pum, karta zure telefonoan begiratzen duzu. Baina ez da ondo ikuste. Ni handitzen ibili behar naiz, nik esan nire telefonoa txikia da. Imaginau ez daukatzula baterixarik. Edo imaginau ez tozula mobilekatara egun horretan. Egisa gaur egun mundu osoak ataratzen dabela, legunean bidixo bat ikusinan Txinako etxe berriak. Olako etxe luziak, eta ontxe ez dauki jala giltzakin zabaltzeko, daukela
Txartel batekin. Txartelakin, edo kontraseinakin, Madrilen ikusi honen mobiakin. edo aurpegisa, hola, zelan, identifikatzen Eta argia sortu. juten danean zer? Hori, eta komentarixo danak ziren, eta argisa joaten bagatzu, nik nahixa dut betiko giltza. Eta nik jatetxindako eta bebai, nahixa dut betikua. Osa, betiko karta. Eroso izatea. Nik uste dut hori bai, diru batzuk aurreste aldera, kartarak ez dituzu. Hori da. Karta, ze badakizue jatetxe pila batetan karta, urtean 2 aldiz aldatu egiten dutela, goi mailako jatetxe batez ere, bai. Ero sasoikoak, bueno ez goi mailakoak, jatetxe askok aldatzen juten dira, sasoian arabera, ero eguneko menukoak ere horrek aldatzen juten dira. Niri arbelana gustatzen jat, gainera holan aldozu sartu eguneko iradokizunak, eta horre gauzak pentsetan jat. Eguneko menua honena da, bueno, hor irina eta bain saltza bai, ez? irina, Patxarra bota garri oso? Patxarra botakotzat. Bai. Txu. Ondo? Atorriko jako usaina Bai. goxua, hemen ardo txurixa, zuri igual horra joaten da. Ez hau dana, zuretzako. Eta hemen txaukau, oi asko salda indogula etxien. Hau da, hemen txindogu olako lapiko azkarrian, porrua, azenarioa eta olako oi askoan, sati satarrak, karkasak. Ez urdurak, alde. Ez urdurak eta, pixkat salteatu, gero urakin bete, eta Salda, oso ondo. salda, badana barrula. Bai, esan behar nuena da, hori, jatetxe menuana, porilla lenguak betikoa izaten zen. Sarreran, han, olako arbela handi batean, idatzita zer zegoen, Bai. eta jendeak irakurrite zuen, ja barrura jote zen, jakindak zer eskatuko zuen, baina ala ere, zerbitzaria jote zen da, bueno, gaur daukazue, arrain sopa, menestra, gero makarroiak, esparragos dos salsas, horrek euskera zen ondo geratzen, eta ez da zer, gero bigarren daukazue, bildotza, xerra, lehatza la romana, eta hori, postre, tartakeso, eta... Eta gainera, jatetxia, Italia arrazanean olan exotiko aldera joaten zinenean, niri gustatzen gat, hori arbela zaukiena, gizona bigote duna. Bigote duna, beti. Arbelean. Beti. Hori zan honena. Horrek gauzak galtzen nahi dira. Bai, era, tamales. Eta gaurko errezeta bebai, ez da inbeste ikusten, Holan patata arranditsuak eta etxietan eta bai, baina jatetxietan nik uste dut, Ez. Eta egunen, hemen, ez da egite, igual gure... nik esat izut, errezeta nik gero ikasi nuen, ostalitza eta gero, baina euskal sukaldaritzako errezeta bat, hemen gurea ez da. Baina, bueno, ez da guria, baina... Gaur ekarri dizuego, ikasi, eta probatu etxean, goxua daude eta. Eta bitartean, hau, joango gara kosinatzen, ze honek bia ditxu, 15 minututxo edo, gorputza hartzen, eta bueltan etorriko gara, bastatzera. Bitxu zerako itxura haukan. Ze ona. Eta hau zapaiak, hemendik ez dira sortzi razio batarako? A ber, lehenko eta behin, razioa zein izango zen? 3 haragi bola. 3 haragi bola. Eta 2 patata. Ez dakit. Egin dituzu zenbakia ez dituzu lehen ala. Ez dituzu zein, aiane, bana jauzi jat. Bueno, venga, 4 haragi bola. Vale. Gero saltzean nahi badugu holan, gorputz gehixaukin edo izati aldugu, edo denbora luzez utzi, edo hartu irinakin loditu, edo irina ziren gehixabota. Hartu almidoiakin, hori eskuragarri dauen zerbait eta ondo geratzen dara, eta bari duguna. Bauka asafraian zaporea, oso goxua. Era bat arranditxu dago, hor da. Arranditxuak, gure oi asko bolak, patatekin. Patata arranditxuekin. Mitele. Hau ez tala holan razio bat izango barazki kama batekin? Bueno, baina nik zenbat ditu dela lehen, zenbat zeuden. Zenbat zauz? Sortzi ez. Sortzi lagunenako ez? Nintzako razio hau ondo gango zan. Hor, badao, haragi bolan da inguruan batzuk esate dute, zenbat izan behar dan gutxienekoa erota. Eta horrek, zenbakiak ez du ezertako balio, ez da berdina, eskupelota baten tamainoko bolak itea, ero txikitxo itea. Ez da berdina, igual 6 urteko zure iloban razioa, igual zure 2 metroko gizonan razioa. Hori da, esan behar nire umeegan da nire semia 9 urtekin ez da sartu 2 metroko kankaiuan. Sartuko tarte berdina. Bueno, hau, kontuela oso goxua dagoela. Bai. Horrela, patata pure batekin, guk orain ingo dugun moduan. Oso ondo.
Bueno, lanean harrapatu nauzue, eta, zeratik, gaurko errezeta ondo ikustean nahi dudalako. Ingo duena da, Joel Robuchon handiaren patata pure famatua, bere garaian horren famatu izana eta horren beste sukaldarekin zutena. Eta dagoeneko zuitzen nahi nez, baina kontatuko izut nola ingo dugun, eta ero hasiko gara, jarraituko dugu lanean. Tamaina berdineko patatak hartu, eta 25-30 minutuz ondo egosi. Zuritu, gure pasagailetik pasatu, eta ero irestontzitik pasa, eta fin utziko dugu. Sote batera pasa, eta ero zutan ezetasuna kendu ingo dugu. Gurina gehitzen jun, gero nahi izan ezkero esne pixka bat, piper beltz eta gatzarekin ondu, eta hau, lagungarri moduan erabildu, gaurko kasuan, xerra baten dago. Nik akatz bat ikusten dut baina. Zein? Gurin gutxi ikusten dut. 300 gramo. Ez da asko, kiloko, Ez da patatak, asko. hemen garrantzitsua da... Zela ez da izango asko? Pila bada? 300. Aipatu izan dut hemen guk Martinenean jaten gendun patata purea. Erdi eta erdi? Ez dakit, erdi eta erdi, esne gaina, erdi ez, baina 400 gramo bai, eta esne gaina, ez dakit ia beste horren beste. Eta ezberdintasuna zan, iten zana da, birrindu iten genuen guk horrekin, irabia gailuarekin. Hemen, garrantzitsua da, berak esaten du, irabia gailuarekin geratzen dela gomoso lan elastizidade asko hartzen du pureak, eta ez da ondo geratzen. Horretik, hemendi pasatu behar da, eta gero oso pausu garrantzitsua, gero irestontzitik pasa behar da. Orduan, lehenengo hemendik, gero hemendik, eta gero sote batean, ero sartagin batean, utziko dugu hemen zutan pixka bat, izan dezaken ezetasuna kentzeko. Patatak zuritu gabe beti, eta karskatu gabe, ze bestela ura zurgatzen dute, eta pausu hori luzatu inbarko genuke. Eta misterio gutxi, kurin pila bat, esne pixka bat, espada, behar badu. Eta zebra, hori bai, beti, Joel Robuchonek beti esaten zaben. Nere patata purea, beti zebra dekin. Bai, zerra batzuk hemen zebra genuen bere garaian, eta izozgailua neukan, eta enekin, solomoa ero jarri behar nuen, zerbait olan, azkenien patata pure bat, edo zerekin ondo doa, baina, bueno, protagonismoa hartzeko, hobeto zeu lan plantxanein, eta patata pureak hartzekora nortasuna bide dagoena. Errezetia Joel Robuchonena da, Joel Robuchon, hainbat alditan aipatu dugu, sukaldari frantzesa ospetsunetarikoa, izan zitun 32 jatetxe, eta da munduan Michelin izar geixen izan ditun sukaldarixa. Berez, kosina munduan azizan, 12-13 urtekin hor, ze bere aitza igeltzerua esan, bere ama giltza zaina, eta bere bidea esotzien apaiz moduan. Eta orduan bertako monjek ikasi erakutsi zotzien nolan, gozo gintzan, geixen bat, bertan deskubritzu zaben berektako, zan sukaldaritzako hori pasioa, eta hasi zan bertan, hori jatetxe desberdinetan eta kosinatzen. 28 urtekin, hau izan 80 sukaldari bere taldian, eta 32kin heldu zan Concorde Lafayette hoteleko sukaldari burua izatera. Berez, hori errekomendazioa oso handixa izan zen, eta gero 81an bere jatetxe propio ireki zauen, 3 Michelin izar lortu zitxula, denbora gutxian. Beraz, egisa da, hementxe Julenek idoian galdetzen esku. Zure sukaldaritza estiloan, zerikusia badu? Naiz eta zuk nahi ez izan, ziur baiet, bere errezetak eta bere platerak, egin daue, ez? Referente bat izan zen, nigo horatzen az, gu hostelitzan da ziginenean, eta horrelako, Michel Gerard, Joel Robuchon, da horrelako izenak entzuten genituen, beraien liburuak, hainbat eta hainbat liburu idatzi zituen, beraien liburuak frantzesez zeuden nigo batzen, eta genekien frantzesa purrarekin eta hiztegi batekin eskura, gutxi gora era, asmatzen gendun, nola izango zien, eta ibiltzen ginen, saiatzen, holako bere errezetak egiten, eta, garai batetako sukaldari askontzako, bai izan zen referente bat, eta, nun behiratu, eta, oso sukaldaritza, oso frantzesa, gero, zeuskan gauza batzuk esateko, perrexilla, labanarekin ezin da moztu. Buraizekin moztu behar da. Ze labanak zuku guztiatatzen dira, eta ordean labanarekin ezin da, eta... eta holako... Oso zorrotza zen. Eta holako pijadazu, patata purea moduan, nik, zen nahi duzu esatean, ni irabia gailuan egiten dana, testura ez da bardina. Zoragarri geratzen da, eta azkar egiten da, eta nik aurrekarri zuet, berea dalako, eta aipatu genuelako lehenunean Joel Robuchonen purea, baina bestela, gauza batzutan, zen nahi duzu esatean.
Mamiak, zeo esaten zaka- zuten alen, mamiak errezapore izan behar du, ze lehen harri bat beroa botatzen zen, eta errezaporea zauka. Oso ondo, baina lehen ez zaukatelako berotzeko, eta aukera zan egurrezko kaikura harri bat berua botatzea, eta errezaporea. Ba, nik aukeran nahi dut errezaporea gabe, zen nahi duzu zatea. Eta ondo dago, Baina, Aukeriak badauz. Eta aukeren artean, zigor, nik aldetuko zut, ia daukotzun ja Gabonetako Parisa emaztian dako erositxa. Olentzero, ekarriko dio, ni zer izaten diazu. Ez dakit, igual lagun eskutu ditzen dozu edo... Ez, gure etxean olentzero etortzen da, eta olentzero ekartzen du bakoitzak idatzi diona. Bueno, olentzero ez dakit kartan nahi badozu, aldozu eskatu. Bai. Holan, kolonia fresko bat. Zointxe Polonian, asmatu daude kolonia bat, ode patata. Polonian kolonia! Polonian kolonia, asmatu daude patata usainaekin. Marka ditzen da Boboko, 10 euro. ez. Polish potatoes, hau da, Poloniako patataeko lan euren usaia kontzentratu itzen dau, eta 50 mililitroko holan potetxotan saltze ditu, jendeak botateko. 155 eurotan, Txan, eske zata honekin nizun. 155, hori patata merkia da. 155? Patata Zenbat usain... kilo behar dituzte patata? Gainera, 155 patata usaina aukitzako. Bueno, baina zerbait gehiago botako diote, ez? Imaginatzeo baiet, baina, bueno, jabiak edo markan holan jabiak esaten daua, bere haurtzaroa, ez dakit gogorazen dauela holan, bertako merkatuak, Varsoviako merkatuak, eta frutak, eta barazkisak, eta usain hori kontzentratzen dabe. Ez dakit, batzutan gu joaten gara Zigor eta Bixok makillajera goizien goiz, baina makillajera joan baino lehen, hemen egoten gara, zeozeko sinatzen, lanak eta aurreratzen, saldak, osagaiak moztu da dana txukun auki. Eta, joaten zara sukaldaritzara, joaten zara makillajera, eta esate dotzue. Gaur kosina bezu gurinakin, gaur dakotzu, igual arraiu saiaz, egon zara hor fumet bat iten, edo horako gambak eta zuritzen. Orduan, batzuten egisa da, atsegina dela, txokolatea, vainilla, baina beste usai batzuk, eta nik patata nahi, nagoen sartuko atseginen tartean. Nik bai, eta pure hau kobratuko izut, razio 30 euro, ze oroitzapen horiek, hiltzatuta euskasunak zuk, honek gogoratuko dizkizu, eta orduan kobratuko izunik patata pure hau, hoxe, eta gaina, beira nola egiten nahi zen. Ez da nahikoa, pure gaiuti pasatzea, oin imardana hartu, eta holan dana pasako du bestaldera, eta gero plantxan jarriko duen zutan, ezer gabe, ezetasuna izan alduen, ezetasuna kentzen. Orduan, Joel Robusonen jatetxea joten zineten, eta kobratzen zitueten zerbait artisaua. Artisaua eta izenagatik, bai, ze karo. Baina, sukaldarixak basaukan bere ospea, eta horre bai emon gotza... Hau lortu nahi dugu. Utzi guztue, dena pasatzen holan, zutara botatzen, zutan pixat egon gara nazten, eta gero gurin pixka hori gehitu, kaxerra batekin jango du. Pixka. Gehiago. Dena. Dena da, dena. Horre lehen utzi dituen patata apurrak ere berreskuratu ditut. Egin duguna da, ondo birrindu, gero irestontzitik pasa, zutan izan dugu 2 minutu, hemen holan zugan urra-purra lurrentzen, eta oin, gurina pixkanaka gehitzen. Esnia bota bitzazu eskenian? Tanta bat. Bai. Askorik ez, Hola. Esne gaina niretzako, hobe. Hau, xerra ingo du gero plantxan, ogi birrindutik pasatu gabe. Ez baina, Joelek esnea esaten zuen. Esnea. Bere errezetan, esnea zan. Esnea, badakin dik etxean esnea gaina botatzen dira. Hor, zartaia tope, plantxa, eta gure zebra, zeinek ez dauka etxea zebra. Edo zein xerra, hartu nahi duzuena. Ezkenean bakizu honekin, lagundarri honekin. Oiazko paparra, azpizuna txalana, xolomo xerra batzuk. Nahi duzuena. Hau, ona. Jana zakolatzen, zerekin enzinon? Ni ez da, nahi. Zer guztu. Ez. Hene dugatzen, zerekin. Ez que ez daukat, zebra hemen txorien kosina bizan dugu baina. Ogitarteko batero etzan. Eta zen zagaben, txalan zapore zaukala, ez? Bai, zaukan. Eta piperbeltza. Piperbeltza, noski. Eta listo, hau, listo gongo zen, eta bereiek, holako, katillu berezi baten atertzen dute, eskina batean,
Eta jan alduzu, koiarakadaka, zaten dana. Txon. Koiarakadaka. Plater zapal bat atatzen maia zu, Patrik? Bai. Gatz larria. Barkatu. Gutxi inda, ez? O nola jateko aukela? Bai. Bi kolore. Iluna o argisa. Hau. Hore, venga. Zua izalduko dut. Hau, oita ba. Hemen, Bitu, hemen. Eta hau. hori bebai. Bai, noski. Hau atzera. Baitu lago xinplia. Gazlarria. Pixkat. Eta zer ez, daldamenean? Eta uzola kenel batekin edo zela ingo zuen. Koiarka bat, jarriko du. Hola, pa. Berez hau, mauka batean jarri aldugu, gero maukarekin apaindu, baina, egia da, krematxu geratzen dala, pira, zelan, Testuria, lantzeko ze gozada. Oin. Jendiak esan gara, jo, nik etxian sobriakin, itxero sobriak eta gero esnia nasi, ez dauka zer ikusirik, Jendiak hori eta koloniak ere hartzen ditu. Patata koloniak. Pentsatu, zertara iritsikoen. Burua galtzen gabiz. Ba hemen daukazu, Joel Robuchonen patata purea zeberrarekin. Mitali? Zurrita. Purea. Errezeta da, purea. Barkatu, Purea. Joel Robuchon, purea. Gero, haragi moduan. Zunik aragi, zabitxo hau. Ah? Ba oso ona. Probo izan dut, hemen... Ei! Ja, baina, egia da. Lapurra. Bitu, zaborean berdina esango nuke, testuren aldatzen zaio zara. Bueno, haragi pixo jamarko. Bueno, lagunok, bi errezeta hauekin, eta kontu guzti hauekin, gaurko txoriene bukatu da, eta bihar gehiago, eta hobeto zaila, baina behinduko gara. Hori da. Bixarkoa prestatzen geratuko gara, así que bixar hau. Ondi fan. Bat, agur.